haiek, urrutian dauden haiek, erabakiak inposatu nahi dizkigutenen aurrean, guk hemen erabakitzen duguna errespetatu nahi ez dutenen aurrean, ozen eta garbi hitz egitera etorri gara gaur Eibarrera. Eta ozen eta garbi diogu hoien guztien aurrean, gure bideari ekingo diogula. Horrela, mantxo, garbi, ondo entzuteko moduan. Eta mugari gabe egingo dugula gainera. Eta Euskal Herria bildu dela, guk, hemen, egiten dugun bideak, aurrera egiteko daukagun berme bakarra. Ze abenduaren 20an, bai, zaigu azten, botoak zenbatu egingo dira. Alde batean, agortuta dagoen bide baten botoak zenbatuko dira. Inposizioaren botoak beste modu batetara esateko. Eta beste alde batean, herri honen erabakiak defendatzen ditugunon botoak. Euskal Herria bilduren botoak. Gure bizitzen benetako protagonista egingo gaituzten boto bakarrak. Eta boto hoiek milaka eta milaka eta milaka izango dira. Hautestontziak lehertuko ditugu herri honen erabakiaren defentsaren aldeko botuekin. Hori da gure erronka abenduaren 20an eta horretarako danak behartzaituztegu lanean.